Nik Mugikorrik inoiz ez, tolestu daiteke nik. Inoiz ez, smartphone berririk berritzeatik soil. Orain, Euskaltelen bezero izateagatik estrenatu Samsung 5G tolesgarri hau. Eta gero estrenatu mugikorra 2 urtean behin. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak bertan behera utzi ditu udallegea garatzeko dekretuaren hainbat artikulu. Voxen helegite bat aintzat hartu du auzitegiak. Epaia ez da irmoa oraindik, Jaurlaritzak errekurtso bat aurkeztu dezake. Santiago Abascal buru duen alderdiak 2020 urteko urtarrilean aurkeztutako helegitea partzialki hobetsi dute epaiek. Epaia ez da irmoa ordea. Irailaren 28an eman zuten ebazpena eta ordutik hasita Eusko Jaurlaritzak 30 eguneko epea du helegitea aurkezteko Espainiako Auzitegi Goreneko arlo zibileko salan. Bingen Zupiria Jaurlaritzako bozeramaileak adierazi du Jaurlaritzak argudio honeko dituela helegitea aurkezteko. Bere esanetan justizia ezin da helburu politikoekin erabili. Gabon guztioi, gabeko 8:30 pasata iritsi da albistegiari heltzeko unea. Gaurkoan Euskara hizpide. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegiak Euskara lehenesten duen udal legearen hainbat atal baliogabetu ditu. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Gorenak Voxen errekurtso bat onartu du eta indarrik gabe utzi ditu Euskararen erabilera lehenesten duen arauak garatzen duen dekretuaren hainbat xehedapen. Lakuak 30 eguneko epea du Espainiar Auzitegi Gorenean kasazio errekurtsoa jartzeko. Gaur jakin dena udal legeak azken hilabetetan jaso duen bigarren kolpea da. Aurrez, uztailean Espainiako Auzitegi Konstituzionalak ezeztatu egin zuen legeak udalei euskara hutsean jarruteko ematen dien modua. Ondorioztatu zuen era bidegabean urratzen zuela horrek oreka linguistikoa. ELA, STE y las Comisiones Obreras LAB eta UGT sindikatuek deituta, Euskal Autonomia Erkidegoko gizarte ekimeneko itunpeko ikastetxetako langileek greba egin dute gaurtik ostegunera arte. Guztira, 9.000 irakasle daude lanustera deituta eta grebak 200 ikastetxetako 150.000 ikasleri eragingo die. 8 eguneko lanustetako lehenengoa da, abenduaren 11ko asterako ere greba bai dute deituta. Hitzarmena berritzeko benetako negoziazioaren aldeko mobilizazioen barruan manifestazioa egin dute goiz honetan Bilbon Eusko Jaurlaritzaren kale nagusiko egoitzatik Arriagaraino. Deitzaileek salatu dutenez patronalek immobilismoan sartuta jarraitzen dute. Lan hitzarmen berriaren negoziaketa prozesuan 13 negoziazio bilera egin ziren. 2022ko maiatzean hasi ziren bilerak eta azkena 2023ko otsailaren 2koa izan zen. Bilera hori hurrengo mahai baterako datarik gabe amaitu zelarik. Euskal Herriarekin jarraiki Zubietako erraustegiaren kudeaketak eragindako auzi-sokak ez du etenik. Gurasosek jakinarazi duenez, orain Gipuzkoako Foru Aldundikoa iraunkortasuneko diputatu eta Gipuzkoako hondakinen kontsortzioko presidente Jose Ignacio Asensio ikertzen ari dira ingurumenaren aurkako delitu bat egin duelakoan. Horrez gain, dokumentuak faltsutu egote dituen ere erabaki beharko du epaitegiak. Nagore Peñalba Bengoa kontsortzioko zuzendari teknikoa eta kontsortzioko beste 2 arduradun ere ikertzen ari dira kasu horretan. Egin bideak ireki eta gero epaitegian aurkeztu du salaketa fiskaltzak aurrez ekainean emandako dokumentazio bat aztertu ostean. Entzun ditzagun presidentearen hitzak. Kudeaketa bermatuta dago. Matxura gertatuko dira eta horrekin behar dena da, azkarre konpondu eta aurrera segi. Israelen eta Gazaren arteko gerrari dagokionez, 100 biktima izan dira Israelek Gazako ospitale bati egindako erasoan, Gazako Osasun Ministerioaren arabera, 500 baino gehiago dira hildakoak.
Gainera, Palestinako parlamentuko presidentea atxilotu du Israelek Zizjordanian. Aziz Dueik, Palestinako parlamentuko presidentea atxilotu du Israelgo armadak Zizjordaniako operazioetan beste 50 pertsona baino gehiagorekin batera Hebronen. Palestinako presoen elkartearen arabera hainbat parlamentari daude atxilotuta. Bitartean, milaka pertsonak erabaki dute zerrendaren iparraldean segitzea egoera larria gora bera. Zirkustantzialki, Zizjordanian dauden gazatarrek ara itzuli nahi dute beren senidekin hiltzera. Palestinari elkartasuna erakusteko keinuak eta manifestazioak egiten dabiltza munduko txoko desberdinetan. Gurera etorriz, Gernika Palestina deialdi herritarrak manifestazio nazionalera deitu du larunbaterako Donostian Palestinari elkartasuna erakusteko. Eta bide beretik, Palestinari elkartasuna agertu diote Euskal Herriko pertsona ezagun ugarik manifestu batean. Euskal Herritik Palestinako herriari elkartasuna agertzeko deia egin dute manifestuaren sinatzaileek barkatu. Sarraskia geldiarazteko gizarte zibilak duen aukera eta itxaropenerako lehioa hauxe dela diote mobilizazioa. Hala ere, neurriak ezarri dituzte Europako zenbait tokitan manifestazio eta keinu hauek debekatuz. Adi. Behin lerroburuekin amaituta, heldu da eguneko argazkiari heltzeko unea. Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegiak Euskara lehenesten duen udal legearen hainbat atal baliogabetu ditu. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Gorenak Voxen errekurtso bat onartu du eta indarrik gabe utzi ditu Euskararen erabilera lehenesten duen araua garatzen duen dekretuaren hainbat xedapen. Lakuak 30 eguneko epea du Espainiar Auzitegi Gorenean kasazio errekurtsoa jartzeko. Zupiriak dio, udal legearen epaiari helegitea jartzeko arrazoiak badaudela. Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramailearen iritziz, justizia ezin da helburu politikoekin erabili. Euskarari aitortzen zaizkion espazioen kontra jotzen du bete-betean. Ez da lehen aldia halako ebazpenak, halako sententziak ezagutzen dituguna, eta badirudi jada badagoela nolabaiteko dinamika bat herri honetan, non sektore atzerakoienak bat egiten duten berriro ere euskararen kontra. Euskalgintzarentzat Kontseiluarentzat epaia larritasun handikoa da. Gogora ekarriko dugu Euskalgintza Kontseiluak euskararen aldeko politika publikoen aurrean eginiko adierazpenak. Erne. Euskalgintzaren Kontseilua osatzen dugun erakundeok kezkaz bizi dugu behin eta berriz euskararen biziberritzea helburu duten neurrien kontra auzitegietatik jasotako sententzia sorta. Nola nahi dela, oldarraldiari erantzuteko biderik egoki eta eraginkorrena
adostasun sozial eta politikoetan sakontzea dela argi du kontseiluak. Olatu erreakzionarioari aurre egingo dion itun politiko eta soziala helburu. Larria da gertatzen ari dena. Milaka herritarren bizitzen bizigarritasuna baitago auzitan. Eta arekin batera berdintasuna, justizia eta kohesio soziala. Funtsean bizikidetza. Euskaratik hezkuntzara salto. EAJak eta PSEek aurkeztutako zuzenketak hizkuntza ereduak eztabaidaren lehen lerrora ekarri dituenean, EH Bilduk auzi honi buruz eta oro har euskalduntze prozesuaz egiten duen hausnarketa ezagutarazi du. Egungo ereduari buelta bat ematea eta sisteman orokortzea finkatu du helburu gisa. Goiz honetan egin du agerraldia Ikoitz Arrese, EH Bilduko legebiltzarkideak. Erne. Gidatuko gaituen lehenengo printzipioa izango da hezkuntza akordioarekiko leialtasunarena. Eta bigarren printzipioa perspektibarena. Euskal Herria Bilduk aurretik dugun erronka honen aurrean perspektibaz jardungo dugu eta herri bokazioz jardungo dugu. Ostegun honetan, osoko zuzenketak eztabaidatuko diren honetan, Euskal Herria Bilduk ezezkoa bozkatuko diegu osoko zuzenketa hoiei, azken finean, lege on bat izateko nahia eta eztabaidaren aukerari ateak itxi nahi diotelako. Euskal Herria Bilduren ahal egin zintzoa maigaineratu nahi dut, bi gauzetarako bat, 93ko Euskal Eskola Publikoaren legea ordezkatuko duen ahalik eta legerik hoberena izan dezagun, eta bi, hau guztia legegintzaldi honetan errealitate bilakatu dadin. Ordea, erronka nagusienen artean dugu pertsonen zaintzarena. Testuinguru horretan, Oiartzungo udalak zaintzadi proiektu pilotua martxan jarri zueniaz, eta elkar zaintzeko sarea josten hasi dira bakardade zautatuari aurre egiteko xedearekin. Udaleko ongizate zinegotziak eta zaintzadi proiektuko dinamizatzaileek eman dizkigute proiektuaren inguruko xehetasun gehiago. Adi. Oiartzungo udalak duela urtebete abiatu zuen zaintzadi proiektua hautazkoa ez den bakardade egoeran dauden Oiartzungo helduen bizikalitatea hobetzeko zaintza sare publiko komunitarioaren bitartez. Zaintzadi proiektua martxan jarri genuen dula urte pasatxoia. Zaintzan inguruan hainbat buelta eman dizkiogu bai udal barruan eta herri mailan ebazeon kezka bat. Zaintza familiengan eroiden lan bat izan delako, edo instituzioengan askotan, ez? Eta, pixkat faltan botatzen, ez? Garai batean hain naturalateatzen zen bizilagunen zaintza edo, ez? Komunidadeak, herriak, herritarrak zaintzeoi berriro pixkat aktibatzeko ideia horrekin, martxan jarri genuen proiektu hau pixkat publiko komunitario formatuan, bai? Orduan, diagnostiko bat egin zen, herriko eragileekin, herriko hainbat zerbitzukin eta osasun zerbitzuakin bai, elkarlan bat sustatu zen, formakuntza eta sensibilizazio saio txikiak bai egin ziren, eta, jada eskuartzea martxan dago, 25 pertsona daude eskuartzen momentu honetan, eta, oin falta zaigu hankai garrantzitsuena, ez, dela komunidadea eta herria aktibatzea. Orduan, hasi dira, herritar batzuk beren izena ematen, lehenengo elkarrizketak bai hasi dira, eta hoixe da helburua, ez, gu elkar zaintzea eta tartetxo bat hartzea gure egunerokotasunean ondokoa zaintzea, ez, eta batzutan, ez, ematen du konpromezu hori hartzeak kenduko digula gure egunerokotasuneko denbora asko, baina azkenean bilatzen duguna da keinu txikiak itea ondokoa zaintzeko. Olaia komentatu narira, azkenean gure helburua da guain pixkat herria, ez? Pixkat aktibatzia, ze azkenen, zaintzadi programaren helburuetako da, zaintza sare publiko eta komunitario egitea. Hortan datza, pixkat,
udalangan, familiangan ere ateatzia eta herritar bezala lantzia, ze eskaintzia dakau, askotan hori da galdera. Ni herritar bezala ze eskaintzia dakat, Oiartzun bezala ze eskaintzia dakat nire herriai, eta pixka hor pertenentzia landu, eta komentat denodak egun bezala gure gizartean denbora pixkat eskas ibiltzen gea, baina gu bai esaten deuna da, azkenean hau izan berdula aldeuna egiten, eta horregatik iten dugu lehenengo elkarrizketa bat presentatzen edo nahi dutenen pertsonantzat, eta ez behaiek karga bat bezala bizitzia, bai? Azkenean da, denok irabazten deu, denok gea herrian parte, eta azkenean gure helburutako bada hori, ze eskaintzea dakaten eta ze jasotzia dakaten, Eta hor lantzen dana pertsonakin edo gu lantzen deuna, auzozain izan nahi duen pertsonakin da pixkat, niz eskaintzeakat, bastian ordu bete, bastian ordu bete, aztian 3 ordu, 3 ordu. Nei guza ezaitau, hau konpartitu nahi dut. Eta bilatzen deuna da, karga bat bezala ez bizitzea, baizik eta, aportazio bat bezala, azkenean herritarra izateko eta herria eta komunitatea aktibatzeko. Bi motatako auzozainak izango lirateke, eta lehenengoa adibidez izango litzateke dinamizatzailea izango litzakena, Hau izango litzake herritar bat, non bere denboa eskaini nahi dien, taldekako ekintza bateri. Izan daiteke puntua egitea edo astean behin gelditzen naiz beraiekin eta egunkaria irakurtzeko, Hori izango litzateke dinamizatzaileana, eta gero besteago zan auzozain banakakua. Banakakua azkenean izan daiteke, bani miren bezala nahi dut eskaini astean ordu bete daukat, orduan nahi dut gelditu pertsona hauekin bai kafe bat hartzeko edo pasiatzea joteko, Azkenean denbora bat eskaini nahi diet banakako horretan egoteko. Banakako horretan egon daiteke ere ezin balin badet ordu bete hori eskaini edo denbora luze bat eskaini, azkenean nire inguruan ditudan pertsona horiei atentzioa jarri, izan daiteke azpiko bizilaguna, bere ohiturekin jarraitzen duen, aldaketa bat jarraitzen duen egitea. Ikusten baldin bat zerbait aldatu dela, zaintza direkin jarriko nintzateke harremanetan, eta ikusiko genuke zer gertatu den, edo pixka bat egoera aztertuko genuke. Oiartzun egiten diogu deialdia, azkenean animatzeko, komunitatea berriro aktibatzeko eta bakoitza bere aletxoa jartzera. Bada Gipuzkoan garela, Zubietako erraustegiaren kudeaketak eragindako auzi sokak ez du etenik. Gura sosek jakinarazi duenez, orain Gipuzkoako Foru Aldundiko iraunkortasuneko diputatu eta Gipuzkoako hondakinen kontsortzioko presidente Jose Ignacio Asensio ikertzen ari dira ingurumenaren aurkako delitu bat egin duelakoan. Kudeaketa bermatuta dago. Matxura gertatuko dira, eta horrekin behar dena da, azkarre konpondu eta aurrera segi. Helburua da hazkunde ekonomiko jasangarria bultzatzea eta justizia soziala bermatzea. Oinarrizko bi kontzeptu horiek elkarri lotuak daude eta reforma fiskalaren bidez indartu. Gurasos taldeko Joseba Belaustegi elkarrezketatu dugu gaur goizean, entzun ditzagun bere hitzak. Atzo jakitera eman zenuten nola ingurumen delitua eta dokumentuak faltsutzea egotzita Asensio ikerketapean badagoen, egia da GHKako bestekide batzuk, beste kargudun batzuk ere daudela ikerketa honen pean, espero zenuten egin dituzuen salaketa guztiak eta gero azkenean behintzatalako kargudunen, gitzitan ikusten diren kargudunen ikerketak abiatzea? Espero, logikoena hori da. Guazen
adibide batekin ikustea, Barcelonan badago Besos erraustegia, eta hoi ere delituren susmoekin dagoen bere funtzionamendua, eta bertan inputatu dute bertako lehendakaria dela Bartzelonako ingurumen zinegotzia. Eta hori da normala edo ohikoa. Hemen oain arte ez da gertatu, baina oain gertatu da, baina gauza ohiko edo normala bezala ikusi behar dugu azken finean lehendakariak ordezkatzen duelako entitate hori, eta gainea nahiko logikoa da pentsatzea hor erabaki potoloak ezin diala hartu lehendakaritzak onespena eman gabe. Gainera, jakin izan dugu baita ere ez, esaterako Arantxa Tapiak ukatu egin ziola legebiltzarrari reinatze klandestino bat esartzea, hor argazki batzuk atera ziren gerora, ez dakit ikusiko dugun gainera ez, tira diputaziotik arago ere, Jaurlaritzan inor, auzi guzti honengatik ikerketa batean. Beno, hemen gai honetan, kontutan hartu behar dugu, hau dela, 3. auzi penala irikia da ona. Osa, beste 2 auzi irikia daude. Batean, GHK bera inputatua dago konsortzio bezala, eta bertako zuzendari nagusia Cesar Jimeno. Beste auzi badago, non ikertua dagoen Eusko Jaurlaritzako ingurumen saileko ingurumen baimen bateratuen arduraduna. Eta hau da, 3. auzia. Ingurumen baimena kontrolatzeko ardura Eusko Jaurlaritzaren ingurumen saila da. Eta kontrol hori, beraiek egin ordez, gizarte zibila, kasu honetan guraso elkarteak, bere gain hartu du, baita ere HUko eta ingenieri batzuen laguntzarekin. Ikerketa lehen komentatu duzun bezala, herritarrok egin dugu eta egiten nahi geha. Hor, gertatzen dena da, non gelitzen da Eusko Jaurlaritzaren ingurumen saila. Ze bere bete beharra, bere gizartearen bermea da, funtzionatzea eta kontrolatzea olako jarduerak. Hori ez da gertatzen ari, eta ikusi beharko da, eta hori fiskalak berak esaten du, gure salaketaren ondoren, ikusi beharko da, ea susmoiek gauzatzen dien ikerketa sakondu egin beharko da, argitzeko ze ardura eukidezaken Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailak, ez ikustearena egitearen horretan, ez? Bai ez, bainera urte pila bat badaramatzazu erraustegiaren bueltako hainbat irregulartasun mahai gainean jartzen, salaketa ezberdinak egiten, nola ulertu daiteke ez, hainbeste denbora pasatara oraindik alako puntuan egota eta tira ez, erakunden alako jarrera izatea izan ere gaur bertan ez, agertzen zen besteak beste Idoia Mendia ere ez, esaten tira guztia argitu egingo zela eta ikerketapean daudenek errurik ziurrenik ez daukatela. Beno, klabea, igual zuen aurrez jarri zuten bideo horretan ikus daiteke edo hasieran egin dezuten elkarrizketa horretan edo eztabaida horretan botatako klabe batzuk. Lehen ikusi dugu Asensio esaten akatzak egon daitezkela, arazoak egon daitezkela, baina konpontzen dira eta listo aurrera. Karo, hor dago, koska, nola aurrera, agian ez. Hau da, hausnarketa bat egin barko da, porque emandako akatzak oain arte estrukturalak, sistemikoak eta oso larriak dira. Orduan, proiektua berriro aztertzeko, berriro berpensatzeko eta berriro erabakitzeko aukera gizarteak eta gizartearen ordezkariek eduki beharko lukete, hori izango litzateke logikoena. Baina hemen aurreritzi edo premisa politiko badago, ez aurrera eta hemen ez da diskutitzen, zergatik? Lehen komentatu dezuten bezala, oinarri politiko bat gaizki hasi zan, gaizki jaio zan proiektu hau, gizartearen bizkarrera eta gizarteak kontutan hartu gabe, politizatu egin zan zentzu okerrenian, gizarteari ez zitzaion eman inongo aukera parte hartzeko, eta pekatu horrek dakarski oingo ondorioak, eta hor dago gakoa, eta horregatik guk planteatzen duguna da. Arazo bat dago, arazo horrei irtenbide politiko bat eman martzaio, baina politikoa herritarrak kontutan hartu duta, eta horretarako kontrol demokratiko bat osatu behar da, mai tekniko eta hiritarrekin mai kontrolako monitorizaziorako mai demokratiko bat osatu behar da, eta elkarrizketarako mai bat eta elkarrizketaren bitartez irtenbide bat eman barko zaio ezin gago hainbeste urte auzi baten burrunbiloan
honei irten bide bat behin betikoa martzaio, demokratikoa eta elkarrizketaren bitartez, eta hori da gure apostua. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako sektore publikoko langilei dagokionez, 150.000 langile daude deituta grebara datorren asteko asteazkenerako, baita abenduaren 19 ere. Greba zergatik antolatu duten azaltzeko, ELA Comisiones Obreras Steilas Satxe eta ESK sindikatuek bilerara deitu zituzten atzorako lan harremanen kontseiluan, langile horien ardura duten administrazio publiko guztiak. Hau da, Eusko Jaurlaritza, 3 foru aldundiak, Eudel eta Espainiako gobernua. Azken horren ordezkaria besterik ez da agertu. Aiara de Urreta. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako sektore publikoko langileak grebara deituta daude urriaren 25 eta abenduaren 19. Lanuztearen zergatiak azaltze aldera sindikatuek bilerara deitu zituzten Jaurlaritza, Eudel, 3 aldundiak eta Espainiako gobernuaren ordezkaritza. Batzarrean, Madrilgo gobernuaren ordezkariak izan ziren, baina sindikatuek salatu dutenez, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako administrazio publikoak ez ziren gerturatu. Hala negoziatzeko borondaterik ez izatea leporatu diete. Jaurlaritzak esana zuen ez zera bertaratuko eta deitoratu dutenez, Arabako Foru Aldundiak eta Eudelek ez zuten erantzunik eman. Langileen ordezkariek azaldu dutenez, euren asmoa zen zerbitzu publikoen egoeraren diagnostikoa azaltzea eta grebara deitzeko arrazoiak zehaztea. Era berean, nabarmendu dute, haien asmoa dela komunikazio eta negoziazio bide berriak zabaltzea, langile publikoen lan baldintzak hobetzeko eta hortaz, baita zerbitzu publiko beraren. Azken asteetan, Urkulluk sindikatuei egotzi die greben interes eskutuak eta EAJaren legebiltzarkide Maitane Ipinazarren esanetan, datozen astetarako antolatutako grebek eta bereziki administrazio publikorako deitutakoak hauteskunde kutsua daukate. Eta zalantzan jarri du deialdi horiek justifikaturik ote dauden. Bien bitartean, sindikatuek defendatzen dute zerbitzu publikoek okerrera egin dutela azken urteotan eta horrek ezinbestean eragin zuzena izan duela herritarrei eskainitako arretan. Bestaldetik, Laudioko Glavista enpresako enplegu erregulaziorako espedientea eten egin du epaileak. ELA sindikatuak negoziazioan enpresa arduradunen presentzia eskatu zuen eta neurri horri buruz erabakitzen duen bitartean espedientearen kontsultarako tartea etenean utzi du epaileak. Langileek 250 lanpostu arriskuan daudela salatu eta horien defentsa mobilizazio gehiago iragarri dituzte. Laudioko Glavista enpresaren enplegu erregulaziorako espedientea ikertzen ari den epaileak honen kontsultaldia etetea erabaki du. ELA sindikatuak, Autoglas eta Guardian taldeetako zenbait enpresa espedientearen negoziazioan egotea eskatu zuen, enpresa talde bat eratu altzutela ulertuta. Epaileak eskariari buruzko informazio gehiago eskatu du orain sindikatuari. Informazioa jaso eta erabakia hartzen duen arte, espedientearen prozesua etenean egongo da. Enpresaren arduradunek urriaren hasieran aurkeztu zuten enplegu erregulaziorako espedientea, 240 lanpostu suntsituko dituena. Glavistako langileek lanpostuak eta enpresaren aktibitatea bere horretan mantentzeko irtenbideak daudela baieztatu eta Eusko Jaurlaritzaren inplikazioa eskatu dute. Langileek Guardian enpresa hartzen dute erruduntzat. Lantokia dagoen lursailaren jabea da, baino lurrak saltzeari ezezkoa eman dio erosteko prest dagoen enpresa bat egonda ere. Asteazkenean Gasteizera eramango dituzte beraien aldarrikapenak. Eusko Jaurlaritza zein Legebiltzarraren aurrean buruko dituzten mobilizazioekin. Honekin, Nafarroara salto. Aurrekontuen onarpena otsailera arte atzeratzea espero dute. Hala, Nafarroako gobernua geldirik dago Europako Batasunak defizit eta gastu arauak zehaztu arte. Leire Martinez kazetaria dugu kameraren beste aldean informazio gehiagorekin. Kaixo Leire? Iruñeko Sanduzelai auzoko biribilgune handitik 40.000 ibilgailu pasatzen da egunero. Hiriaren sarrera eta irtera izateaz gain, landabenera lanera doazen fabriketako langileen ibilgailuekin egiten du topo, batez ere txanda aldaketetan. Duela 20 urteko aldarria da, auzokiden aldarria da, egoera hori nolabait konpontzea. Momentu zebrabide batzuk paratu dituzten arren hori ez da guztizko konponbidea, eta proposamenak biltzeko auzoarentzat buzoi moduko bat ireki dute 20 egunez auzokide proposamenak bertan biltzeko. Gauzak geldi dira Nafarroko parlamentuan.
Alde batetik, Europako batasunean eztabaida dagoelako finantza publikoaren arauekin. Ez baitut erabaki aintzina jarraituko ote duten finantziaketaren aferarekin. Abenduaren 14an bilduko da Europako batasuneko kontseilua gai horri heltzeko, eta beraz, ordura arte itxoitea bertzerik ez dago. Bertzalde, Espainiako gobernua osatu gabe dago oraindik. Ogasun ministerioak aintzineratu du ez duela ezarriko estatuaren gastu mugaren eta finantza publikoaren gaineko bertze arauen irizpiderik, bederen urren gobernua osatu arte. Hortaz, Europako ekonomia erabakiak eta Espainiako erabakiak mantxo badoaz, zuzenki Nafarroan gehiago mantxotuko dira. Supongo que el gobierno de Navarra estará planteándose también qué efecto pueda tener un efecto dominó en cuanto a las reglas fiscales, que es un elemento importante a la hora de considerar el déficit, etcétera, etcétera, ¿no? Y la regla de gasto y demás elementos de esas reglas fiscales. Gauzak horrela, itxoitea bertzerik ez dago. Nafarroa, Espainia zein Europako aintzin kontuetara zuzenki lotua dagoelako. Bada aurrekontuen bueltako berri gehiagoren zain, Iruñan garela, atzo bertan azeleratu zen gai bati helduko diogu berriz ere. Ez da leire, zer esan handia ekarri duen Labriteko saldaina. Izan ere, Iruñeko udalak 1,6 milioi euro erreklamatzen dizkio Labriteko pasabideko proiektuaren erantzulei. Zer gehiago dakigu? Iruñeko alde zarra eta zabalgunea lotzen dituen Labriteko saldaina honen eraikuntzan eta konponketan arazo asko izan dira, izan ere UPNren udal gobernua ez da gardena izan. Eta gainera, xaututako dirua, saldaina honen eraikuntzan xaututako dirua, hirukoiztu eginda hasiera batean erran zutenaren araberarekin alderatuz. Iruñeko udalak orain erantzunkizuna eskatzen dio garaiko UPNeko zinegotzi eta alkateari, eta noski enpresa eraikitzaileari. Iruñeko udalak 1.650.000 euro eskatuko dizkio Labriteko pasabideko akatsak direla eta proiektuaren erredakzio taldeari eta lanak gauzatzeko ardura izan zuten eraikuntza enpresei. Iruñeko udalak Labriteko pasabideari San Bartolome eta Labrit eta Andre Maria Erreginaren plaza lotzen dituen saldainari eragin zioten akats ondagarrien erantzule izendatu dituelako Boreas Nuevas Tecnologías, Óscar Pérez Silanes, José Carlos Pereda Iglesias eta Ignacio Lite Lumbrerasek osatutako lantaldea. Proiektuaren erredaktore eta obraren zuzendari fakultatibo gisa parte hartu zuten lizentziatzaileak. Zeinarian Construcción y Gestión de Infraestructuras, egun hartzekodunen konkurtsoan dagoena, eta baita Teusa enpresa eraikuntzak ere. Iragarpen horrek zoritzarrez agirian uzten du puntuz puntu bete direla gure aurre ikuspenak gertatukoari buruz. 4 urteko atzerapena, gezurrak, ilegaltasunak eta saldaina itxita. Honen jatorrizko kostua ia iroikustu da. Izugarrizko burugabekeria. Hemen buru gogorkeri politiko handia egon da, baina seriotasun eta zintzotasun tekniko oso gutxi. Eta okerrena zera da, gastatutako diru guztia berreskuratzeko bermerik gabe gaudela. Akordio hori betearazteko eta aitortutako erantzunkizuna gauzatzeko, Iruñeko udalak 1,6 milioiko kalte ordaina eskatuko die erantzulei. Ordea, Iruñeko Sanduzelai auzoaren auzia mai gainean dago berriro. Auzokideen aspaldiko aldarria da ibilgailuen eta oinezkoei eragiten dien arazoak konpontzea. Zertan datza eztabaida leire? Iruñeko Sanduzelai auzoko biribilgune handitik 40.000 ibilgailu pasatzen da egunero. Hiriaren sarrera eta irtera izateaz gain, landabenera lanera doazen fabriketako langileen ibilgailuekin egiten du topo, batez ere txanda aldaketetan. Duela 20 urteko aldarria da, auzokiden aldarria da, egoera hori nolabait konpontzea. Momentu zebrabide batzuk paratu dituzten arren hori ez da guztizko konponbidea, eta proposamenak biltzeko auzoarentzat buzoi moduko bat ireki dute 20 egunez auzokide proposamenak bertan biltzeko. Iruñeko udaleko erronketako bat Sanduzelai auzoak pairatzen duen egoera hobetzea da.
Hiriburuko sarrera honek hiritik sartu eta ateratzen diren ibilgailuak hartzen ditu, eta baita landaben poligonora lanera doazen autoak ere, errate baterako Volkswagenera. Udalak duela hilabete eskas errepide azpitik pasatzen den oinezkoen ibilbideari alternatiba emateko, zebrabideak paratu zituen errotondak biltzen dituen etxeetako 4 izkinetan. Habría que hacer algo más porque si no luego los coches que vienen tanto de un lado como del otro, si no les da tiempo a parar, luego habrá unos accidentes tremendos. Entonces yo creo que el ayuntamiento se tenía que haber esperado un poco más, pero no sé, esto de momento está bien. Han puesto una solución, a ver lo que dura. Hori, kotxeentzako azkenean denbora gehiago goten zara, eta atasko gehiago egiten dira, eta bueno, pues, nola zaten da fabrikaz. Lantegietatik ateratzen direnean jende guztia, jende pilo ateratzen da batera, eta orduan hor atasko asko egoten dira. Auzokideak, kontent dauden arren, momentu zaldi baterako irtenbidea izateko asmoa du. Bitartean, gaur hasi da auzokideen proposamena jasotzeko eguna. 20 egunez, auzoan erroldaturik dauden auzokide edo kolektiboek proposamenak luzatu ahalko dituzte. Gaur bizilagun bat etorri da eta bere proposamena jarri du gure urnan eta uste dut 20 egunak egongo da urna hori egiteko. Pertsona batean edo kolektiboak, taldeak edo gauza bera. Gauzak horrela, Sanduzelai auzoarentzat erronka handia dago mahai gainean. 40.000 ibilgailuren fluxua konpondu eta auzoa 4 zatitan banatzen duen afera konponduz. Ondo da, Leire, bada informazio honekin hemen utzi beharko dugu konexioa gaurkoz. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Nafarroa aldekoak hala nazioartera begira Israelek jarraitzen du bereizketarik egin gabe Gazari eraso egiten. Eta bombardaketa batek 100 biktima eragin ditu gaur zerrendako iparraldeko Ali Arabi ospitalean. Hori jakinarazi du Gazako Osasun Ministerioak ohar baten bidez. 100 zauritu, gaixo eta behartutako desplazatuak zeuden ospitalean. Iturri beraren esanetan hildakoak 500 baino gehiago dira. Al Jazeera telebistaren arabera aurrez abisatu gabe bombardatu dute erietxea. 2008 geroztik bi aldeen artean izandako 5 gerreetan Israelek egindako bombardaketa hilgarriena litzateke. Israelgo armadak ez du gertatutakoa baieztatu. Horiek horrela, joan den urriaren 7an gatazka hasi zenetik 3.500 bat palestinar hil eta 12.500 baino gehiago zauritu dituzte Gazako Osasun Ministerioaren arabera. Gauzak horrela, badirudi Europak norabide bat hartu duela Palestinaren aldeko elkartasun keinuei dagokionez. Edo behintzat halaxe erakusten dute kontinentetako estaturik handienetarako batzuek. Horren erakusgarri dira Frantzian, Alemanian eta Erresuma Batuan ezarritako neurriak. Euskal Herrira ere iritsi dira debekuen olatu horren zipristinak. Ikusi.
Bada Gazako gatazkaren bueltako berri gehiagoren zain, kultur arloari helduko diogu jarraian. Izan ere, Miren Bilela Beitiak jasoko du saiakerako Euskadi saria. Euskarazko literatura itzulpenaren sariak irabazle bi ditu elkarlanean egindako obra bat baita saritzen dena. Elkarrekin lan egin dute Maialen Berazategi eta Jose Mari Berazategik. Abdulrazak Gurman Nobel saridunaren lana itzultzeak Paradisua lanak eman die saria. Bestaldetik, erraza da Lelopean, Bermeoko udaleko euskara saiak berriro jarri du martxan urrian berbalagun egitasmoa. Bada gaiari heltzeko pantailaren beste aldean izan dugu Marimar Hernandez Alika, Bermeo eta Busturialdeko berbalagun egitasmoko dinamizatzailea. Tira, aipatzen genuen legez, martxan da berriro berbalagun egitasmoa Bermeo aldean, ezagutzen ez duenarentzat konta iguzu, Marimar, zertan datza egitasmonek? Bueno, finean, azkenean egiten duguna da hitz egin euskeraz, bai? Euskeraz hitz egiteko gure leloa da, erraza da, segun jarriko dugu lekua, ordua, topalekua eta etortzea baino ez da. Lehenengo pausua pertsona bakoitzak egin behar du, deitu, bire telefonora deitu eta gu jarriko gara kontaktuan, adostuko dugu eguna eta ordua, eta ordu betez hartzen dugu kafetxo bat, edo buelta bat ematen dugu, edo erakusketa batera goaz, segun herrian zer dagoen egun horretan, erabakiko dugu. Talde bakoitza autonomoa da, orduan egunaren arabera eta momentuaren arabera erabakiko dugu nora joan, zer ikusi, baina dena euskeraz. Orduan, helburua da, orain arte euskeraz egiten ez duguna, euskeraz egitea, jende ezagunarekin, momentuan elkartuko gara talde txikietan, eta gero ikusiko dugu zer egin, bai? Horrez gain, ekintzak antolatuko ditugu. Ekintza desberdinak, gurasoentzat antzerki tailerra, gazteentzat mintzodromoa, ekintza lehiaketa batzuk, ekintza desberdinak, haiek partaideek proposatuko dute zer egin, zer nahi duten egin euskeraz, orain arte euskeraz egin ez dutena, eta guk antolatuko dugu. Orduan, erraza da, hori da azken finean komunikatu nahi duguna. Ez dago inolako arazorik, doan, udalak bultzatutako egitasmoa da. Orduan, inork ez du ezer ordainduko printzipioz, ez dago arazorik etortzeko. Orain hasi gara, aste honetan 4 talde elkartuko dira, eta hemendik aurrera beste talde batzuk egongo dira. Batzuk eguerdiz, beste batzuk iluntzean, guzti ontzat egokia.
Bai ez, beraz, parte hartzeko aukerak 11 badira saltzen duzunez, aurten gainera gazten parte hartzea bultzatu nahi duzue ere, eta horretarako euren beharrizanak eta gustuak ere hartuko dira kontuan, ez da, Marimar? Hori da, gure asmoa da gazteak be egotea honetan, parte hartzea, gazteek printzipioz euskaraz hitz egiteko traba handirik ez dute aurkitzen. Baina gero, heltzen da momentuan batua zerbait esateko edo haien iritzia emateko eta kostatzen zaie. Orduan, pizgarri modure, ekintza batzuk antolatuko ditugu, haien gusturako, haien ordutegiak zeintzuk diren kontuan hartuz, eta, bueno, gazteak dira 18 urtetik 58ra, tarte horretan, bai, baina batez ere, 25, 28, 30 gurasoak direnean. Lehenengo seme-alaba jaio eta orduan hasten dira eskatzen haien ordutegietan ekintzaren bat, parte hartzeko, umeekin batera etortzeko, orduan, bueno, eta gazteagoak ere saiatuko gara erakartzen, bai, horretarako antolatzen ditugu ekintza desberdinak. Bai. Bai ez, gainera lehentxeago ere esaten zenuen moduan, edonork hartu dezake parte berbalagun egitasmoan, esan duzu ere, martxan badirela dagoeneko talde batzuk, baina oraindik ere izango dela tartea beste batzuekin hasteko, nola egin behar da izen ematea? Zuzenean, nire telefonora 606-609-580 telefono zenbakira deitu, edo gure blogetik Bermeoko Berbalagun pikatu, idatzi, eta agertuko da bloga. Han dago formulariotxo bat, zure datuak jasotzeko, eta nik deituko dizut. Ez dago besterik. Hitz egingo dugu lehenengo aldiz, edo telefonoz, edo aurrez aurre, geratuko gara egun batean, ordu batean, eta orduan ikusiko dugu zein den disponibilitatea, zein egunetan, zer ordutan nahi duzun etorri, eta hasiko gara, ez dago aurretiz ezer, hemen ez dago esprobarik, ez idatziz ezer. Hitz egitea, adostea eguna eta ordua, eta hastea talde batean, bai? Hasi Araba in the Mapping jaialdiak Arabako 10 udalerri bizitatuko ditu, azaroaren 4an eta abenduaren 28 bitartean. Teatro Paraiso antzerkitaldeak Araba in the Mapping jaialdiaren 3. edizioa aurkeztu du. Lehen haurtzarora zuzendutako jaialdia da, 0 eta 6 urte bitarteko umeentzat antzerki, dantza eta zinema ikuskizunak eskaintzen dituena. Aurtengo edizioak Arabako 10 udalerri bisitatuko ditu. Gasteizen Federico García Lorca antzokian egongo da nazioarteko antzerki jaialdiaren programazioarekin batera. Baita Vital Fundazioa kulturunean ere 4 eta 6 urte bitarteko umeentzat zuzendutako ikuskizunekin. Antolatzaileek aurrentzat konkretuki egindako ikuskizunen garrantzia azpimarratu dute. Ikuskizunak oso garrantzitsuak dira aurrentzat, zeren horrela emozioak sortzen dira eta gero emozio hori gestionatzeko ere kapazak izaten dira. Askotan txikiak garenean nolabait ez dago zerbait kultura edo artea txikientzako pentsatua, baina hori oso garrantzitsua da. Ze gizakientzako hasteko, hasiera badau, hasteko beharra dugu bai kultura, bai sentimenduak, bai emozioak sortzeko guneak, eta horretarako egiten dira jaialdi hauek. Jaialdiak Agurain, Amurrio, Aramaio, Dulantzi, Iruña Oka, Labastida, Laudio, Legutio eta Oionen ere egongo da azaroa eta abendua bitartean. Ordutegi eta sarrerei buruzko informazioa Teatro Paraiso taldearen webgunean kontsultatu daiteke. Azkenik, tokiko produktuen astea izaten ari da Iruñeko Gaztelu plazan, bertako produktuak topatu daitezke postu desberdinetan. Tokiko produktuen astea heldu da Iruñeko Gaztelu plazara. 8. edizioa da aurtengoa eta Nafarroko produktuen erakusleio izateko helburua du. Bertako produktua, ekologikoa eta mimo handiz landutako elikagaiak plazari itzulia ematen dioten hainbat postuetan topatuko ditugu. Oso importantea da lehenengo sektorearentzako kontakto direkto produktoreak eta konsumidarearekin lotzea, jakitea, nolakoa dira produktuak, nola egiten duten
produktu hori, eta baloratzeko hain importantea, ze importantea da berarentzako produkzio, kalitatezko produkzioa egitea, eta baita ere, jakitea nola egiten duten produktu horiek, eta garantizatzeko bere kalitatea. Oso importantea da jakitea hori. Hemen Gaztelu plazan daukaguna da azkenean Nafarroako alimentazioaren irudi politena, goxoena eta gertuena. Zeria onak, bertakoak eta oso langile onak bere produktuetan. Azokaren helburua Nafarroako aberastasuna gertutik gizarteratzea da. Merkatuaren bueltan dauden ekitaldi guztiak lotuak dira elikadurarekin zein gastronomiarekin. Katak, landa garapenarekin lotutako gaiekin zine emanaldiak, eta aurten gainera bertakotasuna baliatuz konsumitzeko manera bat bertze espazioetara iristeko elikadura saiakera eginda. Gisa horretan, Iruñeko hotelekin akordioak izan dira, bertako produktuekin gosariak egiteko. Hori guztiarekin batera, unibertsitateko jantokietan, jatorri deitura duten produktuekin menuak egin dira. Denetik, bizka bat azkenean Reino Kurme bezala aukeratzen ditugu Nafarroan egiten den azkenean bai produktu guztiak, eta alden eskaintza zabalena. Baina hemen oso garrantzitsua izaten da beti gaztarena, esnekiak, estia, azkeneko urteetan estia da gorantzari joana, eta gero pastak, gozokiak, konserba beraiek, agate derivatuak, txerrikiak, garagardoak ere badaude, ardoa ekologikoak, pixka bat azkenean Nafarroako toki hain ezberdinetatik datozen, hain produktu ezberdinak. Guk egiten ditugu behi esnekiak. Egiten dugu esne pasteurizatua, jogurra, gasna freskoa eta gasna guria. Eta ondua ere hasi gara pixket. Eta gure diferentziazioa izan daiteke gure esnekiak badirela larretan elikatzen diren behiekin, ez dela osoikoa sektorean. Horiz berritik, Nafar Pirineotik. Normalen izaten dugu gasna freskoa, Burgos estiloko hori, eta gasna guria. Bai, normalen hilabetetxo bat birekin atratzen duguna, baina orai hasi gara pixket ere jago ontzen. Eta dela 25 urte hasi ginen ekoizten mermeladak. Eta badugu etxeko fruta, frango peliki bire. Hango sagarrak etxekoak dira. Eta aldugun guzia etxeko produktu lantzen dugu edo alik eta hurbilenekoak. Lehenik eta behin kalidadea da lantzen duguna. Gero, hasi ginen normatibak eskatzen zuen bezala, mermelada estrabatzen 150 azukrea eta 150 fruta, baina nire gustoko dulze gizien. Eta pixkana joan gara jeitxiz azukre kantidadea, eta horreia geratu gara 150 fruta freskoa, beti fruta freskoa lantzen dugu, limoizukoa eta azukrea, ez dugu aditiborik erabiltzen, behar denean pektina, baina bestela ezer. Igander arte, Nafarroako bertatik bertarakoen elikagaiez gozatzeko parada hortaz, Iruñeko bihotzean. Honekin heldu gara gurean gaur albistegiaren amaierara. Hauek izan dira gaur-gaurkoz jasotakoak. Edo nola ere, badakizue, guztiak edo gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Sara Zozaia eta Bengok eginiko Maitia abestiarekin utziko zaituztegu. Bihar arte eta ongi izan.